Y para alguno con Getorri las txapelen. Kanalera on Getorri World of Warships. Honeta eta esan duzun moduan izango da itxasantxe baten kanpainak dira nolako bi gauzatxo hauek. Hirugarren zati honetan daukagu bi gauzatxo egiteko. Bat izango litzateke 30.000 puntu min etxaiari. Eta gauza da, hau betetzen duzunean, hemen gehituko da izar bat, baina berriz egin dezakezu eginkizun hau, eta bukatzekotan gehituko litzateke beste bat. Eta bigarrena, izango litzateke Ziudadela bati hiru aldiz ematea, eta gainera bietan jartzen duen moduan, batail ezberdinetan egin daiteke, zenbat eta izar gehiago izan, zailtasuna handiagotu egiten da. Eta jarraituko dugu hemen New Mexicorekin lehen da biziko osatxoak lortzeko. Eta gainera dagoen ekitaldi berrian erabil daitezke tier 3tik tier berezietako itxasantziak. Baina ere berean eguneroko misioak eta astebeteko misioak izan behar den tier 5 gora, tier 4koak eta 3koak ez dut uste erabiliko ditudala. Bale, gazkin itxasantxe bat dago, bizun marino. Hasieran garrantzitsuna da esperientzia basikoa lortzea, hori misio batzuen artean badago lortzea izan esperientzia normal batu ezak izan bat eta hori egiten da modu pasio batean, eta bataia aleatorioetan gehiago lortzen da. Kooperazio bataietan edo operazio bataietan hor soilik lortzen duzunaren erdiaz kontatzen dizu. Aski jarraitugu New Mexicorekin eta Akatsukirekin eta beste itxasontzi batzuekin ditu ere beharko dugula. Ja tier 7 sortzitik aurrera itxasontziak nahikotxo garestitzen dira. Hori da itxasontzi gamer bat. Jokoak ere baditu zenbait mod. Hori gertatzen Gore Thunderren zotela Gelsan Panzerren kamuflajeak eta hori, eta kamuflaje hori soilik zuk ikusteko aukera zenuen. Bazeolako bat nahiko kolerazko zituelako. Baina bueno, kamuflaje hori soilik jokalariak ikusten zuen, besteak ez. Gainera, tier 6ko estatu batuetako itxasontzia nahiko berezia da. Gero desblokeatu behar direlako gauza jakin batzuk gure
helburua kasu honetan estatu batuetan Iowa izateko. Simakaseren kantuan da soi jarraitu akatsuek irekin aurrera eta aurreko itsasontzi guztiak desblokeatu. Eta horren nahi zeltzen, Nebraska bestaldean dago. No, hori da erren maila. Egaskin bat inguru arakatzeko. Agian ez diogu emango. Ez dudan moduan, bate madio ni beti posik. Hori da. Sortentango helburua da, esperientzia lortzea. Gehiago edo gutxiago, berdin zaigu. Hombre, kontuan izan da, alik eta bekinen jokatzen, noski. Gainera itxasontzoiek ez diren esan datzen. Bantai hori ere badago. Horregatik garrantzitsua da hasieran mota hauetako itsasontziak. Suntzitzen saiatzea. Ez da enxatu izu ikusten. Hor bat zegoen duela momentu bat. Bale, irla horren atzean. Ez da ikusten, baina zute bat eren diogu eta burron motelako ibiliko da. Bueno, tier hauetako partidetan. Bueno, esango nuke tier lau bosei bitartean joan zaitezkapur batera, agresibo batean. Oldarkor batean. Gero badu izan bat itxasontzio bede dela pazientziak hartu, pizkanaka joan. Eta bar. No es. Bueno. Orain nator.
sea, lo destacable fue los goles, pero aparte de eso, o sea, terrible. El árbitro, un paquete. Madre mía, no sé. Sí, sí, pero muy intenso, ¿eh? 43.000 y pico. The spoils of wars are yours to keep. This is our destination. Autopilot off. Vale. Vale. Eso es. Vale. Help me with shelling. Suerte, un momento de suerte. A la vuelta en gara. Your bravery is appreciated. Bueno, badirudi kampanoan ezen momentu hori Torpedoes gauza returned. askorik ez direla gertatu. Libratu gara. Beraz hortik Spotter airborne. urpekaritza zentzia dago. All salvos at the enemy warship. Jendei hasi da hemen astakeriak esaten. Vale, gende behar du gorditik alba da. Bi kruzeroak eta urpekari untzia.
Eta itxasontzi guztia gainera Sputtering route to ship. nahiko urruti daude. Ongo gara begunerantz. Ea zer topatzen dugun bertan. Urperatuko genuen hori. Vale, bestean dago, bizitza gutxi falta zaio. Printzipio esan daiteke ia eginda dagoela. Naiz eta puntu diferentzia esan diez izan. Your bravery is appreciated. The end is near. It's crystal clear. Ah, bueno. Enaiz helduko puntua hartzen laguntzera. Jo, gainera Alemaniar pila batekin elkartu naiz hemen. Bueno, agian bai. Enaiz helduko. Jo. And now the story takes a twist. Gainera begunean nahi urrun zegoen, ez nik uste nuen tokian. Wow. Engage anti-air. Lo puntua gureak. Gehi amabi. Ez gehi amasei. Gehi lau.
Victory. Hego dago. Ondo batu gehiago. Eta listo. Bueno. Ez da txarto joan. A ver, Akatsuki. Ai. Lurpekaririk gabe. Esan aldea garrapatzen dugun, bale. Han ikusi dugu bat. Hori puntutxoak dira. Ez dira asko min egitea bezala, baina beno. Ah, lagur. Hasi eta berehala pikutara. Kasualitatea justo bi destruktor egotea. Kaga. Urpekariako herriro ez, mesedez. Gorroto ditut pila bat gainera.
Step up now. You're in for a ride. Oso itxusi gelditzen dire itxasontzi espainiarrak. Hemen bandera ikusita. Eta destruktorio hori zertan dabil. Oso ondo, ez egin zure lan, Dela gutxoko era puntuak hartu, etxaien itxasontziak non dauden margoztu eta bar. Eta energi guzi gaitu. Bale, oiek. Torpedoes to starboard! There's someone back in the shadows. Itxasontzi bat. Hene ikusi duzun moduan partidak eta partidak daude. Partida gutxi gora bera normalak edo, eta partida txarrak bat ere destruktoreekin. Horregatik destruktoreak hobetzea lan gehiago ematen du. Gainera ez gara hiltzen. Volta. Bi baten konta ez da bataia ona guretzat. Nola bat dela. Spotter airborne. I've got their coordinates. Ematen badiogu gu pozik. Zederekin tiroak ikusi alizateko. Eta ez diogo ematen, haupai. Be,
Bueno, eskarrak ere itxasontzi mota horiek destruktoreak askarrak direla. Zen hemendik. Our ship is burning! Spotter en route to ship! York. Torpedoes to port! Problem solved! Agur ez, Torpedoes to port! ez dugu ematen. Eskerrak gu akorazatu bat garen. Our ship is burning! Critical damage to main turret. Problem solved! Our ship is burning! Berriro! Zeman aldi zerre behar gara hemen? Bueno, bintza esperintzarena. Just another cruiser. Just another cruiser. R is for red! Amar, venga. Zendatuko era. Apurga behiago bentsat bizi iraun ahal izateko. Sendatzen ganen bidartean ez dugu tirorik botako. Gure posizioa ez nabarmentzeko.
Ah, vale. Submarinak zeudela, no esan du. Vale. Hala ere etxaiak abantaia nahiko handia eta nabarmena daukate. Leave it to Megadeth to pull this through. Ah! Vale, ni bakarrik nago. If you see me coming, run as fast as you can. Our ship is burning! SV. Puntuak. Bueno. Eta hori komunitatearekin lortzen denez. Kampaina. Bete dugu hau. Zen joango gara berriona. Hau zen, ez? Kendu hortik! Ez dut ikusten. Bale, hau. Iten dugu berriro. Eta betetzen badugu beste izartza bat. Eta beste jarri dugu nosbait betetzen baldin badugu. A ver. Ikatza. Guazen akatzuk irekin. Ven. Norratu ditu submarino. Berdidan noiz esaten dudan hau. Ea apuntua gure ganatzeko aukera sortatzen zaidan. Bueno, eta bizirka irtetzen garen irauten duelako minutu bat. Eta batzuetan luzea egiten dira azkenengo 10 segundoak ere. Magarikatua ikusiko gaitu gainera.
Venga ya. Gaina submarino bat hor. Fotroak ongi ikutzeko. Ba ez. Ez da pentsatu ere eta joango gara hemendik gaina asistu bizian. Hots, nazazue pakian. Ez dugu ematen. Punteri ez da gure gauzarik onena. Bueno, orain askorik ere ez dugu egin baina beno. Minutu luze izan daiteke. Ea hemen ke artean izkutatzen bagara gaituzten ikusten. Ez dut kea, hendik denbora daukagu, kea desagertu alizateko eta bat. Vale. Hamar, bederatzi, zortzi, zazpi, sei, bost, lau, hiru, bi, bat, zero.
前です。エンジンブースト始動。全艦指定エリアの占領に向かえ。後方に魚雷確認。右舷に魚雷確認。Wesemann. Wesenbegunera. Nolako aukerak daukagun hori ere harrapatu ahal izateko. Jo, berriro! Ez diogu emango, ezta? Bakarrik jakitearren. Bai! Epa! Epa. Dago txarto! Bai, hain bai. No, hemendik. Mila puntu. Basiko. Bataiak irabazi eta 5.000 puntu. Bueno, hau pizkana, komunak. Lortu ez dakizu. Eta hemen zaten dizu dana. Aukeratzen betuzu hauek irabazten duzu erdia astilleroan. Hor da apurt bat nahiko randoma. Jartzen dizulako irabazi eta gizan bet kreditu. Batean dago 0, mestan 2.000 eta piko. Hemendik. Hau da komunitatearen lana.
Hemen ere helburu pasiboak. Bazen New Mexicorekin berriro dirua irabazi behar dugulako. Urpekari bat eta gainera hegazkin itxasantziak. Jo. Let's go! Bazen eskerreko flankorantza. Awaiting instructions. Hello, me. Meet the real me. Hegazkin bat akatu dugu. Sei kilometro heltzen naiz. Torpedoes to starboard. Torpedoes to starboard. Eta destruktore bat emateko aukera gutxagoak dira. Enpiat segundu tirorik bota egin gabe. Let me applaud our collective efforts. Venga.
this for red. Vamos de vuelta. Nire utzi pakian. Just another cruiser. Just another cruiser. Naiz heltzen. Kaka. Feeling paranoid. True enemy or false friend? I owe you one, but you owe me two. Are you guys in a band? Ai. Spotter airborne. Tremble, you weaklings. Cower in fear. Ai. Zer emango diogu. Bai. No escaping pain. Just another cruiser. Just another cruiser. No escaping pain. Bueno, bat eman diogu. Ezer baino gehiago bentsatu da. Spotter en route to ship. Ea biratzen duen. Possibly I've seen too much. Gainera submarino bat dago hemendik gertu. Oso ondo.
Torpedoes to starboard! Es... Torpedoes dead ahead! Torpedoes to starboard! Vamos para ahí. Torpedoes, direct front! Bueno, Torpedoes dead ahead! Our ship is burning! aldo dugu. Amagi. Tier sortzi. Tier bederatziko bat eta beste guztiak tier 10. Ongi etorri sufrituko dugun partida honetara. Tier sortzi zazpi bederatzi ez tier 10. 総員戦闘配置 Ah, vale. Sumendia zela. Debe ser... Suezera mugituko, ezta? Vale, no hasi da mugitzen. Gainera gure taldean santzia sartu diote itsasantzi bat dago oso ondo. 敵を発見した Torpedoes
Ematen diogu, bat ematen dugu posik. Eta oso labur gelditu gara. Lesuka dentzen dira daukate. Zuen errogatik ez dute zer ikusten. Eman aldiodan edo ez. Hau zer da, zer ez diote ematen. Ja, orain. Hemen ikusten da jokelen nivela beste bat dela. Helikopteroek ez ikutu, Kolombo non dago. Ez naiz. Onpigutara. Vale. Kansokuki, hitou中. Hortik gainetik tiro egin dezakegu. Ez da gizetako galditzen dudan. Posatzen dut hor bai. Ere batzutan punteria falta ere nabaria izaten da. Sendotu baita zen apur bat.
の撃心を確認。はい。utz nazazue pagian. Bismarck. Eta azkenengo sendatzea. Hortik ikusi dut kruzero bat. Vale. Hau galduta dago. Esatuko nesalik eta min gehiago egiten. Venga. Bai. Oisa batalla artez, bukatu arte ez duela kontatuko. Hori eran dago. Refriega. Bazen nagatorekin.
apur bat ere jokatzeko moduak aldatzeko. A ver. Ay, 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 ay. Gauza nabe daudele submarinorik hegazkin untzirik. Beste gauza bat zenbat denbora behar duen partida bat batzeko. Azkenean. Bat ematen badiogu pozik. Ez. Zatik betik etzen dira beste taldekoak, baina asko ez ere. Bale, eta badiru dagoela eka gainera ez dagoela konektatuta edo otro jorran dagoela.
Ah, la torpedo festa. Ez benetan Akatsuki zertan zabiltza. 前方に魚雷確認。右舷に魚雷確認。右舷から魚雷接近。敵巡洋艦の撃沈を確認。 Ah, orain esia mugitzen. Libratu gara. Txuu. Bueno. Gauza da guakorazatu bat galdu dugula. Bueno. Mila puntu ere noik esatzen. Epa.
中観測機撃墜。Puntua gure den bitartean abantaila guretzat da. 後方から魚雷接近。警告、戦場に火災を確認。対応完了しました。 Helduko gutxegatik. Puntuengatik hasiko dugu. Bueno, ez dago txarto. Baina Tuturu Ja, esaten du, izar bat. Baina, egin behar da bataila batean. Hau bataila batean, beraz, hobeto da lortzea mota hauetako batailak. Bueno, agian kendu dezakegu hau. Agian jarri dezakegu hau, espentza librea. Ba, esatik ez. Agian ez dugu lortzen, edo agian bai. Eta Katsukirekin ongora borrokara. Itartean ya puedo.
Zena puntua harrapatzen saiatzera. Espero desagun hori itxasontzi asko ez batzea eta... Hori? Virginia. Gero egin eko ditugu kontenedore batzuk. Arrainak. Aurpekeriak daude eta hegazkin itxasontzi bat. Nola! Venga ya. Hor ardean. Printzipioz hidroakustikoa horra ez da. What? Eta taldekideak induten tirori zergaitik. Sortzi, amazazpi, amazei, amabost. Ez dut ulertzen. Bost. Madarikatuak! Gauza dezakigu lan. 6 segundutan. Itxarotan dabil, Justo harrapatuta genuenean 6 segundutan lapurtu egute gauza hori. No. Ja, baina ez daukat. Orain bai. Gaina mina jasaten badute itxasontziek.
Hamar, bederatzi, sortzi, zazpi, sei. Hamar, Benetan! Heldu gara. Hamar, bederatzi, sortzi, zazpi, sei, bost, lau. Bederatzi, sortzi, zazpi, bederatzi, sortzi, zazpi, sei, bost, lau, hiru, bi, bat, zero. Vale, orain mugitu gaitezke. Hain helburua lortuta, mugitu gaitezke. Osea da, ez daukagu kiagotatzeko beste aukera bat. Engine boost 解除。優先攻撃目標を指定する。Vale, jarraitu ezagun. Zu ezin zaitezke esan datu. West Virginia. Joan beharko gara beste zonalde batera. Itxasontze bantai daukate, submarinoa, lau destruktore. Ez, labak orazatu. Saiatu beharko gara begunea edo gure ganatzen aukerak izateko. Hala, gazeman.
Hamar, bederatzi, zortzi, zazpi, sei. Vale. 敵軍が優勢になりました。 Unean. A ver, torpedoak. Bi jarraitzen dute euren bidean hortik. Agian ez dugu lortzen, baina beno. Edo torpea zuzen ez da itxasontzera heltzen. Beste aukera bat izan daitekelako. Bat galduta dago. Bai. New Mexico. Hala, guazen. Guazen mank. Min basiko hori egitera. Berriro urpekariak. Step up now, you're in for a ride. Vaisen eskerrera. Awaiting instructions. Vaisen degunera. Zegunea oso bakartua dagoelako.
eskerrak milerena bataia guztietan balio duela. There's someone back in the shadows. Eta 2 kilometro 21. Let's sink 'em. Joder, gatzuki bat. Spotter airborne. Eso zer topatzen dugun. I ain't superstitious, ain't afraid of submarines. Just another cruiser. Just another cruiser. Ematen badiogu sorte izan. Vale, ez. Ez! Nola ikusi gaituztela? Burning. Baina, eta handengo tiran gainera zua, ja, venga. Gotta admit, Eta hurrengoa ze izango da. good. Come dance with me. Problem solved. Feeling paranoid through enemy or false friends? Our ship is burning. Hala, venga, iru zute! Let's sink 'em. Fucking. Spotter en route to ship. Requesting assistance. Partida izango da sola burra. Problem solved. Concentrate your fire. Ja, Looking for trouble. Now horri asmatzeko aukera gutxago dauzkat. Eta kontuan izan da, hor ditu alezak izan segundu. F is for fighting. Bizirik atera izateko. Eta sendatzen joan alizateko. Te. I can smell victory. Hala, begutara. Off you go. Ez dakidana da hemen PV puntuarenak lortu behar dira 30.000 zenbatzen dituen 11 penetrazio eta gauza guzti horiek.
Zortzi kilometro, ez nahi zeltzen. Vale, ez daukate urpekaririk, guk bai. Ja, baina Fubuki oso eskarra dela, txo. Destruktore bati ematea ez da dirudien bezain erreza. Bueno, izatez da erreza. Osa eskarrak direlako. Sendatuko gara. Azken aurreko aldiz, baldin eta azken aldi bat posible izan nalba da. Saiatuko gara posible izatea gertatuko balitz. Lehen horra joango da, ez? Oigan, ez? Entzate eman diogu. Hemendi... Epa! Jo, bestako erasatua gainera lekutan dago, esan nuka erasatik izan beharko printzipioz. Bueno, esitzer dago nire gaukago... Vale, eta segundo. Abantailera gurea da gainera, soberan gainera. Kontuan izan dago erasatuak nahiko geldoak direla. Ba, beno. Azkenengo sendakuntza. Esan daiteke akat ja zuntzituta dagoela. Bueno, hasia sendatzen. Horrek ez du esan nahi. Ez diogula minik egingo asmatzen baldin bat diogo ematen. Gainera azkenengo itxasuntzia da. Ba, gurea. Bueno. Ya se ojo. A ver, ya es.
Ja, kendu hortik. Kendu. Ah, bueno. Irekiko ditugu batzuk. Eta esperientzia librea. Hori balio dit? Ez. Bataietan izan behar da. Ia hurrengoa. Jarriko dugu hau. Eta diru apur bat gehiago. Ja, zer moduzko batei ateratzen zaigun. Ai. Bueno, aleren lortzen dugun esperientzia gehiago izango da. Normalan galdu izango bagenu edo irabazi bagenu moduan. Vale, ez dago urpekaririk, ez hegazkin itxasontzirik. Beraz, hau da izango da, bataia klasiko bat.
中せよ。 26 kilometro dagoela. Ohio. Oso urruti daude. Ja, karo, eta izango dute super hobetuta itxasontzia. Zortzimila puntu horiek ezak zer diren. Tira marrekoak, nahiz tira sortzikoa. Naizela heltzen. Epa. Yan batalla honetan ez dugu ezer irabaziko. Kilometrotara heltzen gara. Ez gara heltzen. Ah, bueno. Idiote galen man nahi, Bat ematen dut pausik. Bat eman diogu. Ez dugu mina askorik egin. Baina Zute bat bakarrik da. Bueno, zute bat bakarrik da. Bi zute dira. Eso. tema de Ogun. ¡Venga ya! Orain, ematen diogun. Orain bai.
Segundo oso luzeak izango dira. Gamba! Gain sendatzera. Itxaron. Emango dugu buelta. Eta gero joango gara. Ose detor nahi dugu lonantza. Igual horrela agian asko ere errazago. Noski joango gara kuliserranen bila, baina tartean mendi bat dago. Oh, jaio. Run oso urrun dago. Gaitzaron. Eta bar, hogana da 40 segundo horiek ezer egin gabe egitea. Ez gaitzetala. Ez gaitzetala ikusi eta hirugarren gauzatxo hori egin eta sakurraren putz ikusi gaituzte. Aupai. Bueno, prestatu gaitezen borrokarako Team Rocket egingo luken moduan. Aterako da? Ez da aterako. Vale. Ja, garo, eta heltzen da. Hala, venga. Eroak heldu daitezke, baina gu horra zehosegatik ez dugu ikusten. Eta ez gara heltzen, oso ondo. Libratu gara radarretik oso gutxigatik. Vale, heldu heltzen gara. Da libratuko. Saiatuko gara. Joe.
Bai, irtengo gara. Gauza da ez dauzkagula. Horrengoz nahizko etxo falta zaizki jorlakoak lortzeko, a ber. Bala, hau lortzen da misioak eginda. Hogeita mila. Hau gutxo gara bere gertu daukagu, hau, bueno. Egingo genuen, esto egin zait. Ah, vale. Egin nahi badugu Xuteena hartu beharko dugu Tigerra, oso itxasontzi. Zuak sortzeko gauzat aukera gehiena duen itxasontzi horietako bat. Batez ere Britaniarrak. Bueno, hori ere pazientziarekin eta itxasontzi ezberdinekin gauzatxoak lortzen dira. Baina orokorrenak orasatuak zua sortzeko eta barba ez dire egokienak. Goaz eman.
敵を発見した。 Hagan eta frutak ere erabili beharko ditugu. Bueno. Horiengatik. Gero ere Britania, bueno, itxasentzi hau arraroa da batez ere dituztelako torpedoak. A ver, sua nahi dut, sua. Bueno, hori ere bai, baina sua gehiago. Gauza dezakitela era heltzen nahi zen, ala, ez nahi heltzen. Baina sua nahi dudala bai. A ber, honi izatea sua sortzen ez duzen nahi, sua lortuko duzula beti. Naiz eta sua eragiten dituzten proiektila jaurtiki. Kontuan ere izan hori. Bueno, erakorazatu eizu egitea. Sendatu gaitezen apur bat. Beran genditzen dugu hori. Bueno, sua lortu dugu. Daki zenbat sumin egita lortu dugun, baina sua izan dezaten hori bai. Ez diogu emango behintzat beldura apur bat hartzeko agian bai.
Horrenak egin du. Torpedoak non? Sua. Bai, hori da nahi duguna, sua. Sua. Su pilo bat izatea nahi dugu. Tiger. Sua. Horretarako itxasontzi ikusi beharko dut. Su gehiago nahi dut. Bueno, penetrazio ere ongi dago. Eskerrak laguntza daukagun. Oh.
艦撃沈しました。Hala. Oso minutu luze izan daiteke hau. Vale, minutu bat. Sendatuko gara. Garrantzitsua, falta zaizki urpekuntzi bat, baina guk ez daukagu hegazkinik. Daukagu hegazkinik, baina submarina daukagu, bi destruktore, bi akorazatu, eta bi crucero. Nork ikusi nau? Ahora batzen badu behazten genuen partida, horrein zelantzak ditut. Ez dute zer esango da espada. Bai. ¡Epa! En principios... Vale. Vale. Principios Nagatekin jokatuta soilik aurre egiten duzu kanpainan zehar. Zeitzeiez. Nagoaz bizkanaka. 確認の検討を祈る。了解。待機中です。
G5. G5 gure basea da. Joa, raro ez dagoelako destruktorerik. Baina beno. Ah, bueno, eta crucero ez dugulako ikusi. Vale. Ah, bueno, izatez ez du crucero ez dugu ikusten. Horratzen eskutetu lako. Ez dudala ikusten, txo. Ikusiko banu zalantzari gabe. Bizartean. Ja, badakit ikusi nautela. Osa da, aukera dukagun bere ikusteko. Epa. Uy. Ha! Pasatu egin naiz pilo bat gainera. Ezin zait. Zatik ez nahi heltzen. Venga ya! Salduta nago. Beraz, saiatuko naiz ahalik eta min gehiena egiten. Lau, hiru, bi, bat, 0. Ja, bueno. Sendatu gaitez.
ganado. Bertan nago. A ver. Orain nagoela salduta. Batek ematen badio ni posik nago. Ui. Badakit ikusi nautela. Vale, puntua guretzat da. Nola gure ez da gurea. Tenez helduko ez. Venga, guazen. Venga, ziztu bizian. Bueno. Nork ikusi nago orain. Ah! Oh. Uhu. Ez badiru dezula nahi. Erain apurtu bat banatuta. Benetan! Joe! Maten bat asmatuko dut. Wow!
雷接近 Bueno, agur. 右舷に魚雷確認右舷に魚雷確認 A ver, tengo ahora. Hemen sartu batzen dugun. A ver. Bueno, gutxi bat ere bizkanaka gehitzen doa. Banderak eta seinaleak. Esperientzia librea. Ja, vale. Banderak eta seinaleak. Vale, oso ondo. Banderak eta seinaleak. Oh, ikatza! Banderak eta seinaleak. Eta ikatza. Banderak eta seinaleak. Ikatzik ez. Banderak eta seinaleak. Eta ikatzik ez. Banderak eta seinaleak. Ikatza. Principios. Ikatza. Eta esperientzia librea. Ikatza. No, bi ikatz. Ikatza. Vale. Campaina. Lau. Hori esaterako. Bataia batean soilik. Bataia batean. Eta horretaz aparte. Hau pizkanaka. Hau ere pizkanaka.
Hau modu pasio batean. Hau Leicester hortuko dugu. Beno lagunok, hau izan da dena. Espero dut gustoko izan zaizuela. Eta hurrengoan gehiago.